Kurtso hasiera honetan, zuen txikiei dedikatzen diezuen denbora funtseskoa da. Prozesu honetan ezinbestekoak zarete, konfidantza eta lotura afektibo sendoak eraikitzeko. Etxean bezala sentitu izana espero dugu. Goxo, gustora, lasai. Zuek lasai bazaudete, umeak ere lasai eta etxean bezala sentituko direlako. Honengatik, ez diogu egokitzapena esaten. Olabide ikastolan etxekotzea esaten diogu. Ongi etorri zuen etxera.